planteamendu bezala edo aldarrikapen bezala gustatzen zait. Esatea ba, behar bada burura etatzen zaigun lehenbiziko gauza da, ba, izkuntza frankoa e, Europan dela ingelesa, ez da? Ba, gara jende gehienak, bigarren hizkuntza edo irugarren hizkuntza bezala daukaguna. Baina esatea Humberto Ekok, bere poliglota eta bere intelektual posiziotik benetako hizkuntza komuna Europan itzulpena dela, hau da, ariketa bat, ariketa bat, itzultze ariketa bat, ba, irutzen zait oso reivindikazio ederra.